Gabon, pilotazale, Zaldibarren gaude, asteroko hitzordua, Olazar txapelketarekin, eta benetan interesgarria, dator gaurko jaialdia, Olazar txapelketa, 35. ekitaldia, bere une erabakigarrienean sartu da, txapelen jokoa hasi da, eta gaurkoan bi finalerdi jokatuko dira, batetik Lauterdi barruan emakumezkoetan Kaiolan Olatz Arrizabalaga, eta Leire Garai hariko dira, nor baino nor gehiago atzean ikusten ditugu, beroketa ariketak egiten, eta ondoren gizonezkoetan Binaka, Mata eta Irurita, duela 2 urteko txapeldunak De La Fuenteren eta Aldaberen kontra hariko dira. Enrique Agirrebeitia, Gabon! Gabon! Edarra datorrela, jaialdia? Ba, edarra dator da berzelako urtetan da ben. Esperantzi ondo urtetako, bai ikusiko. Zetra sartzen diozu? Batetik emakumezkoen partiari eta bestetik Binakakoari. Ba, nik emakumezkoen partidu pentsetot bastante gogorra izango dela. Hori partidu beroi igez jokatu zan hemen da irabazitzen Garaik, Leire Garaik. Nipen urten besti irabaziko zala uste doze, joku nobeto dabil, aspaldez ikusi partidutatik eta uste dut Arrizabalaga hobeto txogeliko dela. Eta ondoren? Ondoren, Mata Irurita, oin urtebiko txapeldunek, horrek pareja ja gaztik izenarren, pareja veteranu dit. Horrek irabazteko bestiek De La Fuente eta Aldabe, gazti hauek eta bizize hauek dauz. Behe luzera, apur bat igual Mata Iruriten alde. Bueno, badituaren pronostikoa jakin dugu, orain ikusi egin beharko da, kantxan zer gertatzen den, Olatz Arrizabalaga eta Leire Garai azken beroketarik egiten ari dira, beraz, une batetik bestera hasiko da Olazar txapelketako jaialdia. Gerriko Gorriz, Gernikarra, Olatz Arrizabalaga eta Gerriko Urdinez, Gasteiztarra, Leire Garai. Sosketak, txapak, gorri erakutsi du horren bestez lehen sakea, Olatz Arrizabalagaren aldekoa izango da, aukeratu du, Gernikarrak gustoko pilota, errestoan Leire Garai jarriko den lekura bota du eta une batetik bestera hasiko da partida, Master Cup finala jokatu berritan, azpitxapeldun geratu da Olatz Arrizabalaga, baina benetan denboraldi bikaina egiten ari da, jokoarekin dabil, aurrera pausu eman du Olatzek denboraldi honetan. Bai, aurrera pausu eman dut, jokun mejora egin ja, aire eta ja sartut azarta egiten daudanak ez ditu azartetan, sakarreztu den oso peligrosu da, eta bezaikin gara. Hortxe da, lehen sakea Olatzek, eskerrez, errestuan ondo Leire, Olatz Arrizabalaga eskuinez pilota bizi atzeratu, eskerrez sartuko da Leire Garai, orain bai pilotaren bila, boleaz sartu da Olatz Arrizabalaga, bolea erdi-erdikoa izan da, txokora abiatu da Leire Garai ezin pilota eraman, horren bestez lehen tantoa gorri, bat eta huts aurreratu da Arrizabalaga. Arrizabalaga zabalea moztu, zabalea zuzenien moztu du, Garai normala da morun zuloruzkun da. Engainatu egin du. Engaina egin du. Bueno, bat eta huts, hortxe da Olatz Arrizabalaga, joko ausarta, airea benetan ondo menperatzen duen pilotaria da, zentzu horretan ere, zenbat egin duten aurrera, denbora gutxian emakumezkoek, pilotan asko ikasi dute. Ikusten da, ordu-mordu sartu da bela horrek aideko joku mejoretan. Bueno, bigarren tantoa ere Arrizabalaga egin du, sakerrestoan eskerrez txokoan luze jokatu du, oraingoan zabalera abiatu da ziera baten Leire Garai, gero erreakzionatu du eta txokorantz abiatu da, baina ez da nahikoa izan, eskerrez jasotzeko horren bestez, bigarren tantoa gorri, 2 eta huts, Gernikarra aurretik. Normala da modu, lehenengo zabalera izazit, egatza zulorakun bierzetie, berandu aldeetie, hori normala. Ez da erremato perfektua izan, baina nahikoa izan da tantoa lortzeko. Hor da Olatz. Kontu egin dira galtzen da, Lauterdi barrutu izan arlen, ondo horreztetan ez postuta horrela, bestia aide sartzen dana bada, gatxara joku kentzia. Eskerrez luze Garai orain,
Eskuinez bildu Arrizabalaga, aire sartuko da garai, baina luze egian, ez horre falta. Azkenean, kontrakantxara joan da garairen ahaleginan, nik hasiera baten barruan ikusi dut, baina epaiek ez besoa altxatu eta falta izan dela garairen ahalegina horren beste, hirugarren tantoa jolatzen txat. 3 eta huts. Hor da, Arrizabalaga beste sake bat egiteko gertu. Ernikar gaztea, 25 urterekin, pilotaren puntan, eskuinez bebetik atera du, Ezkerrez ondo restoan garai, botera jarriko da orain Arrizabalaga, bigarren kuadroan Ezkerrez luze jokatu du, Ezkerrez garai, orain airez, ez du gurutzatu behar den moduan Arrizabalaga, dominatzera pasatzeko aukera garaik, Ezkerrez hartuko hirugarren kuadroan, bikaine moztu du, txapagaineko bikaine eskua sartzeko aukerarik ere ez dio eman, Arrizabalagari horren bestez lehen tantoa garairentzat, 1 eta 3 Enrique. Bai, jo ondo moztu dute, ez da azkena itxendengo holan mozten da, gehiago ikusiko ditu, hori oso ondo itxendo, hartu ezkerraz horre 3 kuadro ingurun da Zabalera moztu, oso ondo itxendo. Indarra mandio gaina pilotakadari eta ez du aukerarik izan Olatzek. 1 eta 3, sake egiteko gertu, Leire Garai, Gasteiztarra. Abaia hartu, eta badoa bere lehen sakea egitera. Eskuinez, pilotari altuera emanez, luze jokatu du errestuan botera Arrizabalaga, berriz ere Ezkerrez ahalegindu da, Enrikek esan digu, jokaldi hori ondo dominatzen duela, postura hori ondo dominatzen duela, baina kasu honetan ez du behar den moduan neurtu, bere ahalegina zuzenean kanpora, kontrakantxara, 4 eta 1. Bai, Lartxo motzo egin duen. Ematera joan da, eta... Ematera eta Goitik eta Zabalera Lartxo motzo egin duen. Bueno, hortxe da, Arrizabalaga. Horretik ez da bilurtuko, segituko. Tala behar du, sinistu ezkero, egin behar da. Kale bat edo bi, ez da ba asko. Eta orain bikain sake atera duen Arrizabalagak, Zabalera naita, baina neurtua, hortxe 3ko marra pasatu du, Zabaleko marra etzegoen aparte, baina barruan izan da, sake bikaina 5 eta 1. Arrizgete, sake, Naiz da leuto bat pezun, sake arrizgete, Zabalera. Eta ondo entrenatu dagoen seinale, ez? Neurtuta eta bikain atera zaio. Ez, jokundoz, ninek uste dut honek bizkait horregan leuterdi barrun da gehitzu dila. Oine binaka, lagunero beste batzuko baduz ondo iten da jona, leuterdi barruen haute aldaite beste diferentzi. Koskatxo badago oraindik ere. Koskatxo, horre salzamendik, lesionatu izan da ezin jagutorri. Belauna, eskuin belauna txikitu egin du, lesio larria dauka, salzamendik eta hemendik honena opa dioguz, Ezkerra izan zen lehenengo, orain eskuina, eta hori benetan sorte txarra da. Bai, sorte txarra da. Ostantzen partidu politikusiko, endun salzamendik olatz, gaur besteko partidu txarra. Bigarren tanto egin du, Leire Garaik, horre olatz alegin dura pilota irekitzen, Zabalera botatzen, baina ez du ondo neurtu, horren bestez, bigarren tantoa. Leire Garairentzat, 2 eta 5. Arrizabalaga aurretik, sakera Garai. Gasteiztarrak eskuinez, pilota posterdian jarri du, Ezkerrez jaso Arrizabalaga, botera jarriko da Garai, Ezker paretaren bila, Ezkerrez Arrizabalaga, berriz ere Garai, eskuinez pilota luze jokatu gura du, ez du nahi Arrizabalaga aurrera egitea, horre ez dakit nahita egindako izan, edo eskapada izan da, nik esango nuke eskapada izan dela. Nahite injeu, berak gure gino hobetu urtu zalako entu. Baiz, bere keinua buruarekin izan da, ama. Apur bat eskapo ditzala eta txapagan junta eta tanto, holan azarteti ez da errez. Ezkerrez, lautik, alegindu da horre joten lautik ez, ia bostean zegoen, hankak ia bostean zituen Olatzek, Ezkerrez txokoan eta txapagaineko bikaina. 6 eta 2. Hor da Arrizabalaga. Bebetik egindako sakea, Zitala bikain errestuan Garai, Ezkerrez zoragarri luze jokatu du. Txokoan Ezker Sotamanoz Arrizabalagak benetan tantu hone izan da, lehenengo sakea benetan Zitala motza eta Zitala, Garaik bikain erantzun du, baina gero Ezkerrez txokoan luze 7 eta 2. Zabalera zein zulera mozten dugu egidez da horiek kubritzea ondo ebile bida.
Bai, eta sakean ere abiadura ematen dio, Arrizabala kolpean eta Garaik altuera ematen dio sakeari eta azpitik eta eman da, joaten da Arrizabalagaren pilotaka da. 7-2, Olatz Arrizabalaga irabazten. Olazar txapelketa, 35. ekitaldia, finalerdiak. Finalerako txartela jokoan, partida honetan. Eskuinez, orain ez du sake ona egin Arrizabalaga, baina eskerrez matera joan da, dominatzera pasagura zuen Garaik ez du asmatu 8-2. Bai, erreztxo, aurrera. Bera pelota ninja, Arrizabalaga berak pelota ninja. Sakaute, erremataute, Garai behiteko dago, bentajatxu ukentzotzata horaz, bentaji horraz ez da erreza. Honi nioin gutu, tanto tajadatxu batzuk, Garaik, bera pesakaute ezkerra zabalera eta... 8. tanto egin du, 8-2 aurreratu da, eta gustatzen zait, biak ala biak botigiroarekin, aginduak entzunez, eta... Bai, euren onena atera ahal izateko, kantxatik kanpo ere, batzutan hori ikusi egiten delako, laguntzailearekin, gero norberak egin behar du, horrez dago dudarik, hemen egin behar da, Enrique, eta frakasuria jasten dituenak egiten du pilotan, baina, botigiroaren laguntza ere, Horra esaten da, behitxik ez da, horra frakazuria jantzit urtetan da benak iztera ez da. Oin, ja, veterano batzu dinien da, apur batzuk itxile izan, entipentan da egin gutxi, horra juten dana generalin irabazten. Bai, eta dudari. Eskuinez, Arrizabala eskerrez ondo errestoan Garai, botera jarriko doa Olatz. Eskuinez pilota bizi, eskerparetaren bila, lanak Garairentzat, jaso egin du, orain aire sartuko da, boleaz, txokoan indarrean, eskerrez Garaik atzeratu, botera orain zabaletik Arrizabalaga, eskuinez hartu beharko da, Garai nahikoa egin du, esker gantxoa, ez du behar den moduan bidurritu, aukera leire Garairentzat, eman egin dio, eta hor botera azterrean sartzen ahalegindu da Arrizabalaga, tanto eginda zuelakoan, azken errematearen bila joan da, ez du behar den moduan gurutzatu, eta gero Garaik izan du aukera, eta aprobetxatu egin du, 3-8. Horrek pelotok telebistan da ikusten da profesionalak eta altuna eta ikusten da, pentan da erreza dela. Baina nobera hor jarriz, baina errezak ez di, eta ondo sartzen di, baina hori nio, haren alturako espedientzio, nire bida. Da lantzin ikesteko sartu inbier da, sartuzko lantzin erregaloa besti itxitxe, bueno, hola, beti izin da hola. Eta ikasiko du, eta egingo du, egiten du, orain ere, baina beti ezin. Hor da eskerrez Arrizabalaga, botera Garai, 3. kuadroan, hor zabaltzen ahalegindu du da, baina ez du asmatu. Ez du zain jerri pemon, ez du bazartu bida modunen oso pasorako. Eta bere buruarekin azerre, leire Garai, ez dago gustora, ez du aukera baliatu, sakeak ematen duen aukera ez du baliatu, eta ondorioz, beste tanto bat gorri, 9 eta 3. Olatz Arrizabalaga, momentuz eroso antzan esan beharko dugu. Bai, eroso. Bera, gogotzu jogatzen da, ondo jogatzen. Bueno, hor da, sake egiteko gertu. Olatz Arrizabalaga, eskerrez jaso Garai, botera jarriko da Olatz, bipareta, legezarrean, iritsi eginda Garai, bikain, baina gero txokoan zula hundia zegoen ipintzarekin nahikoa zen, buena egitearekin nahikoa zen, eta hori egin du Arrizabalaga, goxo pilota jarri, 10 eta 3. Hormabizek zaile garrapaitu, aurrik unbierzen dugu, harrapau eta gero, justo buena hain jau, justo buena eta beste eskudu monozkero, aukera hundize tanto egin. Bai, horre merito hondiko jokaldia egin du Garai, defentsan bikai moldatu da, baina Arrizabalaga ez du aukera pasatzen utzi. Ezilek izo, kupe bota Garairi aldaben aitin dabil ez da utxite, eta pelota jokatzeko dago. Eskerrez errestoan ondo, orain eskuinez pilota bizi Arrizabalaga, lauterdeko marraren bila, eskuinez Garai, eskerrantxoa ez du bihurritu Arrizabalaga, orain lanak, eskerrez pilota atzeratu, aire sartuko dena, Garai bera, zabaldu, honek Arrizabalaga zabaletik eskuinez bizi jokatu, nahikoa egindu, leire Garaik, eta bikain, hau defentsa erakutzi duena lehenengo eskerrez oso pilota gaitza
eraman du txokoan hilda utzi du Arrizabalagak, tanto izan zitekeen, baina nola iritsi den, eta iritsi bakarrizek, ez eskerrez atzean jarri eta tanto egin. Oso hanka honak Garaik, Bai. Lehenko tanto buet, join bezalako peloti harrapu daben. Bai, meritu handiko tanto hau ere, eta oraingoan gainera amaitzea lortu du, eta txalo hauek, Armaiatik, txalo hauek beretzat izan dira. Benetan bikain moldatu delako defentsalanean. Kolpea ere hartu du hor, esker mokorrean, baina horra da. Bai. Eta harrapu eta tanto egin. 4-10, Leire Garai izakera. Hor da Gasteiztarra, 19 urteko Gasteiztarra, 2003an, Aiotako pilotari bikaina. Eskerrez luze, errestoan Arrizabala eskuinez, entregatu egin du Garaik, eta orain Zabaletik nahi duen egiteko aukera izango du Arrizabalak, eskerrez ondo Garai, Zabaletik luze Arrizabalak, beste abiadura bat ematen dio, Orain nahi duen egiteko aukera, botera jarri da, luzez, azkenean aire sartu da bikain Garai. Zabaletik Arrizabalaga bipareta, edarra, ze ondo jokatu duen, tanto honetan ere olatze. Arrizabalagak lehenengo behartu egin du, luze jokatuta aurkaria eta gero tanto amaitzeko aukera izan duenean. Bipareta legezarrekoa txapainan, bikaina 11-4. Bai, jarriz gautu, txapi ondon duen, ez du asko falta izan, txapi gotoko. Baina barruan izan da eta txalo egin behar, ez dago besterik. Bai. Tanto ona jokatu du, Tanto ona jokatu. Bai, dominatu egin du eta gero amaitu. Horma bizi. Bai. Bizi darabil, pilota Olatz Arrizabalagak, 11-4, aurreratu da Gernikarra. Bai, hartu beste, sake bat egiteko gertu, eskuinez bebetik, eskerrez hartuko da Garai, ondo errestoan, botera orain Arrizabalaga, lauan, Zabalera naita, iritsi egingo da Garai, nahiko egin du eta gainera behartu Arrizabalaga, gautik eskerrez hartu behar, pilota atzeratu egin du Garai. Estu oraingoan bihurritu, eskerrez indarrean Arrizabalaga, eskuinez Garai, Agirrezabalak luze jokatzeko aukera txokoan, nola joan den pilotaren bila Leire Garai eta bigarren kuadroan esker Sotamanoz deja da txokoan txapela kentzeko moduko Altuna berak ere sinatuko luke, edarra tanto Enrique. Bai, ze elegante itxi da ben. Elegante, maixutasunez. Bai. Artelan egin du Leire Garaik, tantu honetan. Edarra izan da. Txaparan igiti egan, txaparan igota bera, justu. Edarra, 5-11. Tanto politak ari gara ikusten, Partida entreten nahi garria. Tante duen aldi dugu, tanto politak. Leire Garai. Inoz komentetu, ez tekiu berro tanto ikusiko igual, baina, ota amarre hona ikusizkero, posik. Posik, etxera, dudabarik. Sake egiteko gertu Leire Garai. Eskuinez. Eskerrez, Arrizabalak, gora, ematera joan da, eta horren ondo gozatu du, goiko koltsoera, ies egin diola. 6-11. Bueno, ez dagoela amore emateko, Leire Garai ere. Jokatzera etorri da, lanera etorri da, eta borrokatzeko gertu. Gasteiztarra. Olatz, azpigarren kuadroan, pilota eskuetan duela, orain aurkariari eman, eta sake egiteko gertu, Leire Garai. Ordoa, pilotaren bila, sakeare egiteko gertu, eskuinez, eskerparetaren bila, bosterritik Arrizabalak jaso, eskerre zabaleratzen alegin du da, behin eta berriz alegintzen den jokaldia da, baina gaurkoan ez da asmatzen ari. Lehen tantoan asmatu du eta hortik ona ez da asmatu. Lehenengo tanto asmatu du oso politxo, baina gero bigaldu. Hori politxo junda, baina txapara. Ondo botata izan da, baina ondo botatakoa, baina... Ondo urten balau tanto. Hori da. Normalean aurkari gehiago danean behartuta egiten duzu jokalde hori eta horrek ere eragin izaten du. Ono! Jokatzeko Arrizabalagan posturi asko komodu da, bera dominetan lautik iruten da asko guztoroa jokatzeko, eta bestiek... Behartuta. Defensan, denpora guztien defensan da. Jarra! Zakerrezkoan, bigarren kuadroan, kantxaren erdian sartu da. Olatz Arrizabalaga eta oraingoan bai eskerre gantxoa bikain gurutzatu du ezin egin ezer Leire Garaik 13-6.
Enrique Edarra izan da, hortxe errepikapena. Asko neskagaztek eta da bizena pelotan da mutileko bai. Ikusteko moruko. Bai. Zartu da zelan erremata da. Bikaina. Tantu hau, aurrez Garaik txokoan egin duena, txapelak entzeko modukoak. Bai. Tantu ona da bizit. 13-6, Olatz Arrizabalaga irabazten. Eskuinez, bebetik, ezkerrez, ondo errestoan, Garai ondo ari da errestoan gaur. Eskuinez, ez du behar den moduan gozatu Arrizabalagak, Garaik dominatzeko aukera duen, pilota atzeratu, lautik Arrizabalaga atzeratu, beste bizitasun badauka, beste indar batekin ateratzen zaio pilota eskutik Arrizabalagari. Ezkerrez Garai zabaleratu, indarrean Arrizabalaga, ondo Garai, botera jarriko da Arrizabalaga, bipareta, bat arroa atera zaio, denpora eman dio Garairi, orain ezkerrez hartuko da, luze jokatu du Arrizabalagak, ezkerrez Garai, orain bolea, zabalean, orain Goiti bera dominatu du tantoa eta aukera izan duenean, aurkaria nekatuta ikusi du eta bolea zabalean goxo, 14-6. Ezin bizin moten da bidea Olatz. Zilek izo izabek entu. Ez dominatu egiten du, zuk esan duzu moduan lautik irutan, eta biziago mugitzen du pilota, baina gero amaitzen ari da. Gero amaitu eta ondo, ez dugu galtzen, zarritian tantu dominio garren gero amaitu eran amaitzen esposuro galtzen mozu, tantu itxusitu egin da. Gaur bapez dugu galdu dolan, erasun doila, izateko. Bueno, 3-8 aurreratu da Arrizabalaga, ondoren 7-2, 10-4 eta orain 14-6. Bi pilotariak atxen apur bat hartzen, ultraoska bat hartu, botileroen aginduak entzun. Eta berriz ere, kantxaratzeko gertu. Bueno, gaurkoan, Zaldibarrera gerturatu den pilotazalea gustora ikusten ari denarekin. 14-6. Lan zaila duka, Garaik baina ez du amore emango, Ez. Finin da bile, ale guztiz egiten da. Hori da. Holan da bilen deportik zile zile egizu. Ezin zailo zer aurpegiratu. Ez. Tantu batzutan eta kontzala tante du, bale, behintzete pelotan inde. Arrizabalaga zakera, eskuinez bebetik, ezkerrez, ondo Garai. Botera jarriko da Arrizabalaga lauan, baina Garaik indarrean ez du gozatu, txokoan luze Arrizabalagak, beste aukera hon bat Gernikarrarentzat, oraingoan ez du asmatu, eskuinez dominatzera pasatzeko aukera izango du Garaik, ez du asmatu, txokoan orain dejada Garaik berai, ezkerrez Arrizabalagak atzeratu, eta azkenean boleaz ezin jaso ezin eraman Garaik, horre txokoan goxo-goxo usten ahal egin du da, baina igerri egin dio Arrizabalaga, fresko ere badago eta... Itxigo ondo itzago, Arrizabalaga igerri itzata, gero freskua bebai, jarrapu da nien gero ganetik peso. 15-6, 15 tantoa. Txe kantxeroa, izerdia zikatuaz. Mopa pasatu. Klasiko bihurtu da, kantxeroari ere, mopa pasaten duen bakoitzan txalo egitea. Eta irri fartxu, azkune. Bueno, hor da, sakerako gertu. Olatz Arrizabalaga. Eskerparetan emia sakea da, ondo, Garai. Ondo rizto, Bai, orain zer, Zabalera naita, erra. Etorri horra behiz, jarrapa hobin jau, Bai. Ibenteko deko zanka batzu oso onak, oso bizkorrak. Ibenten oso bizkorra da Garai. Bere burua lurrera botata, baina ez da nahikoa izan, orain ere, bikain jokatutako Arrizabalaga, sakea edarra izan da. Errestuan nahikoa egin du Garaik, baina gero bigarren kuadroan, Zabalean jarri gure izan du Arrizabalaga, eta nahi bakarrik ez, lortu ere bai. Pilotaka bikaina joaz, 16 egin du, 16-6. Orain arteko alderik handiena 10 tantokoa. 16-6, Olatz aurretik. Arrizabalaga, eskuinez bebetik. Barruan da. Ondo errestuan Garai. Lautik Arrizabalagak bildu, eskuinez Garai. Lautardian Arrizabalaga atzeratu, bostean Garai. Barruan da. Zabaletik Arrizabalaga, lauterdian Garai.
Ostu egin du Arrizabalagak, ezkerrez eramane Garaik, bolea, Zabalean, arra Olatz. Oraingoan ere, bikain jokatu du. Horreztasun handisa, Zabalera. Bai. Da eroso, ebili Askoz gutxiago. Dominetan, da kantzau egitxia injeta. Hori da. Horretako ondo bida. Bai, eta gero aukera duenean asmatu, txe. Pasadan urtin ezan konsegidu horitek besti gira zitzan. Bere itzabilen ondo eta besti orduene besti bera postute, bera oto. Horrengoan ere, boleaz, Zabalean, bikain amaitu. Inspiratuta amaitzen ari da, Arrizabala. 17 eta 6. Horla, Eskuinez, bebetik, ezkerrez Garai. Nahi duen egiteko aukera Arrizabalaga, txokoan deja da, orain arte aire egin ditu kantorik ederrenak, baina orain legezarrean botera deja da txokoan, hilda utzi du, abiatu ere ez da egin Garai, 18 eta 6 era guztetako tantoak ari da eskaintzen Olatz Arrizabalaga. Bai, Garai normala, hainbeste buelta hainbezkero frontoien neki hierreako eta hemendik horrela gero eta gehiago hierrekotza. Zo partidu guztizen beti erasuen ez da errezaguntetia. Bueno, hortxe da, 18 eta 6, sakerako Olatz Arrizabalaga. Bikain oraingoan errestoan, Olatz, ezkerrez, goxo, tanto edar bat, beste bat, baina saketik etorri da, sake benetan ziteli izan da, nahiko egindu Garaik hori eramatearekin. Bai, gero saki eruen da, erdi zen ikusten mozu kontra ezkerrez, Zabalea zein Zulora jokotzule, batera, bestea, desidu izu juten. Arrapetia landa guzti nahiko dira. Ba, nahiko egin duen amatearekin, gero ja oso atzean zegoen eta jartzarekin nahikoa Olatzentzat eta hori egin du. 19 eta 16, 19 eta 6 barkatu. Arrizabalaga, sakera. Garai berriz ere ondo errestoan, entregatu egin du, ezkerrez luz orain, jaso Garaik, Olatzen nahi du nahi aukera, berriz ere ezkerre aretean behartu gura izan du, ondo Garai, Olatzek eraman, txokoan Garai, Olatz iritsi da, egin da, eraman egin du Garai, oso egoera behartuan, eta gero bipareta egiten egin du da, bigarren kuadroan, baina ez asmatu kasionetan ere. Olatz Arrizabalaga, tantoko polita, ikusi dugu biek izan dute, tanto amaitzeko aukera, baina azkenerako Garai beneditu ondizekin jetan. Karagarria. Eta edo Olatzek gustura jo behin jau, pentsatu da amaituko da Ormabitxe jota, baina Ormabitxe jo bida, ez bata jota besti. hori da. Ormabitxe jo bida, txapin ganien. Bueno, merito hondiko tantoa, zazpigarrena. Leire Garaik egin duena. Ez da nahikoa izango seguruenik partida irabazteko, baina ahal egin ezin zaila ukatu. 7 eta 19, sake bat egiteko gertu. Gustu, baina barruan, Garai orain nahi duen egiteko aukera, bipareta entregatu egin du, ezkerrez hartuko da Arrizabalaga, ezkerrez, Sotamanoz, Garaik entregatu, Arrizabalaga nahi duen egiteko aukera, indarrean, moztu, ezkerrez ondo, Garai orain pilotaren bila, ezker gantxoa, baina ez du gurutzatu, Garaik pilota atzeratu gura, baina oso nekatuta dago, eta entregatu egin du, txokoan Arrizabalagak deja da, ezker gantxoa ondoren, eta azkenako tantoa egin du, neka eginda dago Garai, ia partida guztia defentsan ari da, eta horrek sekulako nekea eragiten du, eta... Ziten totalegin edanak itxugula, eta zilek izula ezara txekizu Garairik. Ez, alde batetik bestera, ibili du, darabil oraindik ere Arrizabalagak, eta... Bai. Barruan daukan guztia ematen ari da, baina ez da nahikoa. Ez da nahikoa, horren kontra ez dut. Bueno, 20 eta 7. Olatz ondo, oso ondo, berea egiten, eta Leire gaurkoan nahi eta ezin. Olatzen kontra iteko eta, hausia, aldaik egin gotza zera, berostantzen honen kontra lauterri barruen da, ez da kontra ez joik, oin. Parejetan lagune bat aio batzu, besti batzu eta haiten da pelotan bera. Lauterri zen da honen kontra jokatzeko, esateko kontra ez joik, idaz. Datorren astean ikusiko du amaia aldai hemen, beste finalerdian. Beste finalerdian. Eta aurkari izango da? Larroki.
Bueno, hortxe. Salzamendi izan dugu, minartuta dagoela. Belaun bat lehenengo, ondoren bestea. Sorte txarragoa ezin da izan. Ia ba, azkar osatu eta kantxetara itzultzen den. Arribitxi gaztea. 27. Suerte txarrak, urte bete izak eldion, bulten frontora eta hilebete binolen atza. Bai, eta antza eskuin belaunarekin etzebien oraindik ere konfiantza guztiarekin eta bestea puskatu. Ezkerrez. Ondo aldai, eskuinez indarrean Arrizabalaga posterdian Garaik eraman, baina nola joan den, pilotaren bila Arrizabalaga hor zabalean goxo usten ahalegindu da, ondo pentsatutakoa eta... Hainbe, ondo ingo, txapaka urtutat da, zen Bai, ondo jokatutako tanto, izan da, ez du asmatu, bukatzerak orduan, baina... Baina inbesteko aldiok izko tante duen daulako batzuk iti normala da. Ondo urtetan badau, tantu lehantik, txartu urtetan badau, hori da. Tantu abezak batzuk. 8 eta 20. Sakea berreskuratu du. Leire Garaik. Gasteiztarra sakea egiteko gertu. Giro edarra, pela, gaurkoan, Zaldibarren, Fontoian, bikain. Itzakiarik gabe gaude. Eskuinez, horreztuan Arrizabalaga, ondo gero, Garai pilota atzeratuz. Ezkerrez Arrizabalaga, botera jarriko lauterdian Garai. Du eraman eta pilota atzeratu, ezkerrez orain. Arrizabalaga. Garai, bostetik, Olatz Arrizabalaga, ezkerpaetaren bila, ezkerrez sartuko da. Garai, lauterdian Olatz. Leire orain, eskuinez. Legezarrean jokatzen orain. Ezkerrez luze txokoan Arrizabalagak, jaso Garaik. Inorrezta nagusiten tantu honetan. Ezkerrez, amaitzera joan da. Ez zen asmotxarra irutardian hartu du. Ez ustean Arrizabalaga, baina asko arriskatu du eta... Hainbeste arriskatu izkeo, hori da, ez da. Zabalek aldien marri. Iez egin dio, bai. Bueno, 21. tantoa egin berri du Arrizabalaga, horren bestez, finaleko txartela eskuratzetik, tantu bakar batera, Gernikar pilotari gaztea, 25 urteko pilotari bikaina, 21 eta 8. Oraintxe ordu erdi, neurketa zidenetik. Txalo hauek, Olatz Arrizabalaga dira, 21 eta 8, sake egin du Olatzek. Ezkerrez Gara. Ondo iten dago, batzutan luzen ez dagoetan labur. Eta errestuan bikain Gara, horren bipareta, nola amaitu duen Olatz Arrizabalaga, laugarren kuadrotik zabaletik bipareta engainatu egin du Leire Garai eta azkenerako garaipen argia. Eskuratu du, 3 eta 8 hasteko, 8 eta 2, 11 eta 5, 19 eta 6, eta azkenerako 22 eta 8 herrike. Bai, lehen esaten egile gaina. Ez daitu tanto ikusi, eta martantu ikusteko moruko baintzen eta, beti ez da urtetan partidu onak, generalien holako partidu batzu ikusten dienien konforme goten da, ez da izen biher, derrigorra eta bitxo gehi amaitut, tanto ikin ezin eta aburrutzen oti bino, hobi da apurba partidu bizkortu. Bai, benetan tantu bikainak ikusi ditugu eta gozatu dugu. Lehen partida honegin, Olatzek merezite irabazi du, hasi eta amaitu, beste abiadura bat eman dio pilotari eta tantu guztietan dominatu egin du eta dominatu bakarrik ez, gero asmatu ere egin du amaitzerako orduan eta horren ondorioz berak lortu du finalerako lehen txartela eta inoatetik bestera izango dugu gurean, zer kontatzen digun Gernikarre gazteak, zan bezala, une batetik bestera gurekin. Deia zer esaten digun, Olatz, Gabon eta zorionak. Eskerrik asko, bai. Bueno, hasi eta amaitu nagusi izan zara, dominatu egin duzu pilotoeguan eta hori bakarrik ez, gero tanto amaitzerakoan ere inspiratuta agertu zara.
Bai, nik uste partidu nahiko borobile egin dutela, ez? Azken saketik hasite nahiko bizi urteta eten eskumeteko eskutik pelotie, tantoak amaitzera orduan. Boleagaz nahiko fin ibilinaz, txispagaz ikusi nire buru eta disfrutetan azkenin aurreko tanto horretan. Gozatzen ikusi zaitu. Bai, asko gozatu dut. Azkenin, final bat galtzetin ator, eta gurenean apurtxu berriro disfrutau, kendu pisu hori ganetik, eta geure pelotak gozatzekoak izan di, frontoio gozatzeko izan da, eta oso posik etxera. Iaz, Leireren kontra, Mintxek aldu egin zenuen, egitza zenbat aldatu diren gauzak, urte betean. Bai, ez, pasen urteko partio oso eskasa izen zen nire partetik, enean asko disfruteu, eta urte honetan lan asko ingu, asko entrenagu, batez be aireko joko hori, dominateko momentu horretan zelan jokatu, eta oso posik indeko lana, eta ikusten da markadorien ez, egindako lana. Bueno, eta urtea amaitzeko, beste final bat, urtezar egunean, Olasar txapelketa, tradizio hondiko txapelketa, ez da modu txarra, urtea amaitzeko. Ez, urtie borobiltzeko aukera politxe da, urte oso nadaroa txapelketa desberdinetan, eta pasan urtien gogoak ingalditzu nintzen, txapelketa honetan mentxe finalera heltzeko, eta oingoan, egun berezi horretan partidua jolazti politxe izan nik uste dut. Osatu, eskerrik asko. Bueno, hauetxek Gernikarraren esanak, eta orain bibitakoa ziko da esan dugu, Mata eta Irurita, 2008ko txapeldunak batetik, De La Fuente eta Aldaberen kontra hariko dira, eta hauek berotzen duten bitartean, guk denboran atzera egin behar dugu, eta 2006ko finalak gogoratu behar dugu, orduan nor baino nor gehiago, Renovales eta Olaetxe aritu ziren, eta Kaiolan hauxe gertatu zen. No, la verdad que no, porque bueno, coincidió con la Olimpiada una cosa y otra, y la verdad que no llegué a jugar. Pero bueno, vinimos a jugar en Interpueblos, me acuerdo, y creo que jugamos en el frontón viejito que había aquí, pero ya en el nuevo no. Sí, debuté muy joven, entonces pues bueno, no tuve la suerte de jugar este torneo que vemos que año tras año, pues la verdad es que mueve mucho público y hay un ambientazo. No, la verdad que es un frontonazo. Aquí se puede jugar muy bien la pelota y la verdad es que la gente responde muy bien. Es uno de los campeonatos punteros, ¿no? de Euskadi. Hay que seguir, y sobre todo cuando juega gente buena como este año. Buen partido del 4,5, el de parejas pues bueno, no ha sido tan bueno, pero siempre están los pelotaris punteros y hay que estar aquí con ellos. Nekiaren kontuak dira hauek, Nekiarenak eta Renovalesek defentsan oso ondo, partidu osoko modun oso ondo, eta Olaetxeai morala bajatzeko moduko tanto itzain du. Ari kaso egiten badiote, ikasiko dute bai ofizio hau. Kaso egin, jarak esaten da baina egin. Eso da, kaso eki begero, inalizeti bai. Hori bai. Baina ikasteko nahia, adin honetan erdia baino gehiago da. Bai. Renovales, orain eskuinez, Olaetxeak amorratuta jo du pelotaka da hori. Hor da berriz ere, dejadatxo efektu eta guzti. Ormabikoa txapara. Lehen antzeko egin du Olaetxeak. Lehen antzeko egin du Olaetxeak. Dain ondo bototza Olaetxea zula, bai Renovales ondo, Ormabizek, ondo apurra txartil joga jungaltze, kriston tanto dine. Bai. Hola, bai, hori no, ikusten da. Aldienak egin, tanto ike lortu zitia, horret ezen gaina egin. Gogorra. Kanpo da. Ez? Horrein dibarruan da hori. Olaetxea. Puntan utzi, Dotore. Horrein aire hartu beharrekoa. Eman dio gainera. Renovalesek zabaldu, Olaetxea. Ez da txarra. Bai, Renovalesek egin. Renovales defensan, Olaetxea. Renovalesek Ormabikoa. Olaetxeak berriz ere ezker armara oso ondo. Eta azkenean Renovalesek eutxi eta Olaetxeak berak galdu.
sufridu gehi asko Bai, bai, Renovales. bai. Renovales sufritzen da, atakien, bueno, atakin igule gehitxoa Olatxe izango bai, Renovalesen defensia. Bai, eta Olatxeak hor egin du meriturik. Bai. Baina, azken horixe falta. Agindu du, tanto eskuan izan du, hor, Renovales, pilota lagata zegoen. Bai. Lagata. Baina, efektu apur bat txartu jota eta efektu raru eta zera, eta Olatxe bere botakor apur bat izan, eta Olatxe kantzute, Bai. Hori, tanto hori galtzea, nekearena da. Baina amaik aldiz errepikatu duguna ere nik uste, orain honetan ere ikusi dela. Batetik defentsa ikaragarria duela Renovalesek, eta bestetik ezkerraren efektua beti berezi izaten da. Bai. Gaizki jotako pilota asko izaten da. Eski jota eta eskapada moduen da, sozalan alan buena hain joan da, eta gero, Olatxea lehenengo tantu bizon badutzez harrapokoa. Bai, hori bai. Olatxea palizia hartu du. Ugaitz, Renovales. Renovales berriz ere urruti mantendu nahi du Olatxea. Luze berriz ere Biztartzakoa eta Azpira etxe egin du minutarrik ez gara hauxe izango da Renovalezen azken zakea partidu honetan. Olatxeak erantzun dio Renovales luzen. Olatxeak eskura jarri dio tantoa finala Ormabikoa eta amaitu da ez! Txapapera! Egan ezan da. Olatxeak. Barruan ezkerron maitutuz. Zabaldu. Renovalesek. Olatxeak oso ondo berriz ere barruti barrura. Ormabikoa tanto. Ederra. Arnazek hartu ezin nire ikusten da Olatxea, ez da, nervio da, zerren lehen bide da, toin bat tafarra egatzen zitza. Bai. Toingo tantu ez da izenengo horra, oinatza peloti berak aldatu. Sarri ez dut olago zi ikusi. Ez da nik ere. Behin eta berriz pilota aldatzen ari dira. Eta aurrera doazen bitartean, izango dute ez da taktika txarra. Ez. Sorpresan arrepeti jarren, oso zerraru, nitzago honi tanto itxeko eta... Bai, zerbait nahasi. Zerbait nahasi. Ez da oizteko Olatxea, Ez. Olatxea oso partidu ederra jokatzen ari da. Bizek oso partidu duna. Hor da Olatxea, gogoratu, 17:21. Zabalera, falta. Amaitu da. Finala, 22 eta 17. Zenbat gauza polit ikusi ditugun. Final baten barruan. Gure hamburgesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro zero okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk, zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro zero hamburgesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain Baserria kilometro zerorekin babestu zuaitz bat.
Hementxe gaituzue berriz ere emakumezkoen partida kontatu dizuegu eta orain gizonezkoena bibitako neurketa kontatzeko gertu gaude. Finalerako txartelaren bila 2020an Olazar txapelketa irabazi zuen bikotea batetik, Unai Matak eta Josu Iruritak osatutakoa, eta Gerriko Urdinarekin berriz Aingeru de la Fuente eta Joseba Aldabe ikusiko ditugu. Enrique, hemen baldin badaude, partida jokatzeko baldin badaude, maila ematen duten pilotarien inguruan ari garela esangura du horrek. Bai, honek eduki behola txikitu, zerrenda grupo bakotxa, da esperantziaz ondo biluko dira, eta zedi finalia. Zelako joku gutaten daben, da danak ondo iten daben, ze horre alperri izaten da, bat etorten bada apur bat ero, esku bat mindu ero, ikutzen bako ero, akabo, antiz ikutzen da partidu, eta normalien ni neuke pare jotzu. Bueno, espero da egun, neurriketa parekotasun handiko izatea, eta batez ere gozatzea, lau pilotarien jokoarekin azken beroketarik egiten ari dira, epaia ere gertu dago, horrek esangura du, uneatetik bestera, ziko dela finalen erretia. Bueno, hauek eskarmentua badute eta horrelako partidak jokatzera gutxi asko ohituta daude, Enrique. Bai, eskarmentu badute. Bueno, hortxe, ikusten ditugu. Herriko Gorriz, Irurita eta Mata eta Irurita. Herriko Urdinez, La Fuente eta Aldabe. Kinelen berri bat daukagu, Herrike? Ez da ite, gaur titularra ez da etorri. Bestiek kinelien barri ez... Ez toke, bai. A ber, zer dioen katedrak. Bueno, Gorrien alde, Gorri hilo eta amarra. Bai. Urdino eta amarra. Bai. 2008an irabazitakoak dira eta... Izena hor da. Sinisten dute, oraindik ere, bikote gorriak eman dezakenarekin. Bueno, ikusiko dugu, zer gertatzen den kantxan, ze katedrak behir iritzia eman du, baina horrek ez du esangura, gero kantxan hori gauzatuko denik. Ni neutzat ez da hori aldi hori, bai, ikusiko, hori da. Bueno, hortxe, aseio egiten lau pilotariak, Mata lehenengo Irurita bere atzetik, epailea eta ondoren De La Fuente eta Aldabe. Bueno, txapak urdin erakutsi du, horren bestez lehen sakea egiteko ardura, Aingeru De La Fuentek eta Joseba Aldabek izango dute, lehen esaten zenidan, gaztetxeagoak direla, eta hauek golpez eta apur bat akaso indartzuagoak. Bai, gaztetxo De La Fuente, bentsat, edo gitxia ikusiko. Bestiek afezin dutan urte asko daru nadi eta afezin dutan pareja oso mala. Fidagarria da. Bueno, zeheratako materiala komenizaio bikote bat izan besteariz. Nondi joan daiteke, asmoa, bataren azin bestearena. Nik hemen joku epen eta pelotak inalde hundik ez da beletako atzien, aberzainek dominitan daben, jo aurrien atzentik juleik elapen joku horren. Aberzainak izan atzela dizoko. Bueno, hortxe. Mata segurutxo, Mata egiten da, generalien ototxo egiten dau. De La Fuente injertzu hau eta joko luzia hau, joko desberdin edeke, baina nipen entote joku gehien atzin igerko dela. Bueno, hortxe, aukeratu du, bikote urdinak gustoko pilota eta orain gorriak ari dira, pilota hori probatzen. Eta De La Fuente, falta zaigu? De La Fuente, junda bestu da izuta, ez da, seinale hona atzen orduan erreti. Zerbait izango du. Akaso komuneti pasatu beharra, edo zerbait bai, edo espadrapo apur bat ipini beharra, edo zerbait bai. Arazotxoren bate izan du, eta ia laster batean hortxe da bueltan, hortxe da bueltan Aingeru De La Fuente, eta urtraoska bat hartu ostean. Lehiatzeko prest. Eukiko pilotari gaztea. Azken agindua jaso. Eta lanerako gertu. Aingeru De La Fuente bakarrik ez, beste hirurak ere bai
Bueno, ia ba. Aldabek animoak De La Fuenteri eta hoia gertu dago lehen sakia egiteko. 10:25 minutu, zuzenean, ari gara kontatzen Olazar txapelketan gertatzen ari dena streaming bidez, eta espero daigun zuek ere guk adinak osatzea gaurko jaialdiarekin lehen partidan, emakumezkoen Kaiolako finalerdian Olatzar Zabalagak 22 eta 8 hartu mendean Leire Garai, eta orain gizonezkoetan bibitako lehen finalerdia hasiko da, hortxe da, Aingeru De La Fuente lehen sakea egiteko gertu. Txaloak beretzat, ikusmina sortu du gaurko partidak, Zaldibarren, eskuinez ondo errestoan irurita, pilota atzeratu Aldabek, irurita 8an, eskuinez, Zabaletik Aldabe, finala ordenetan benetan maila bikaina eman zuen Aldabek. Gaur beste aukera bat izango du bere mailaren berri emateko, hor baztertu egin zaio iruritari, nahikoa egin du, zer egiten duen De La Fuentek, pilota atzeratu, bizi, bederatziaren kuadroan, eskerrez, jaso iruritak, zabaltzen alde egin du da. De La Fuente zabaldu du, baina hortxe zegoen mata zain, bildu egin du, baina eskerparetan gora, bat eta huts urdin. Bai, goitik pasetik arrene goitxora joan du. Kentzera joan da, ez da? Bai, kentzera, eta gora ikuntzako. Bueno, ba, lehen tantoa urdin. Urdinek dominatu dute lehen tanto hau, eta horren ondorioz, ba, asmatu ere bai. Bat eta huts, De La Fuente eta Aldabe aurretik. Irurita, errestoan, zer egiten duen... De La Fuente apur bat bizitxua, apur bat mobitzen baitu, lokatzen baitu. Ia ba, laster ikusiko dugu De La Fuenteren sakea. Sortzitarian eskuinez azkenean, irurita duda egin du, baina eskuinez hartu da. Laute erdian Aldabek emateko aukera eta baita eman ere gozatuta. Behatzita erditik, ondo irurita Aldabe lautik. Momentuz, bizkarra erakutziz aurkariari, eskuinez irurita, pilotak da ona, zazpian, sartu egin zaio Aldaberi, nahiko egin duen ematearekin, orain botera jarriko da iruterdian eskerrez, mata, zazpitik Aldabe, hortxe da, irurita, pilota bastartu buran, eta baita lortu ere, zazpitik Aldabe, irurita dominatzera pasatzeko aukera, ondo gozatu du, pilota atzeratu, sortzita erditik, Aldabe. Botera orain mata, pilota bildu, eskerparetaren bila, Aldabek eskatu egin dio De La Fuenteri, eta baita gozatu ere, pilotak da ona. Iruritak jaso, zer egiten duen De La Fuentek, txokoan luze jokatu gura izan du, bien tartera, airez sartu da, mata naiz eta bere bikoteak eskatu. Apur bat prisaka sartu da, bikotik eskatutza, bai, berandutxo horentzun ez dero. Ez du asmatu, eskerrez horre jokatzerako orduan, 2 eta huts urdin. Enrique. Ba, tanteu, ja, bata ez di tanteetan seri joa zidie, txorra ditzien, jelengo atzera, eta ber, nundik juten den entrega di aurrera. Hemen finala dago jokoan, eta asko dagoenez jokoan, txantxa gutxi, broma gutxi. Sakera, gertu, Aingeru De La Fuente, hor da, lauan bote egin, eskuinez eskerparetaren bila zazpitik, ezin eutzi, iruritak, 3 eta huts, sakez egiten duen lehena. Ez da, esku ondo sartutzen iruritak. Min hartu du hor, Erauki ez ondo, ero, zepaso dakon. Bai, hor eskerparetetik, irten egin zaio, eta ematera joan denean ez du gozatu, min hartu du eskuan hor. 3 eta huts. Bueno, urdinak indartu hasi direla, Enrique. Bai. Hor da, irurita. Sentsazioen bila. Pilotari bote batzuk eman da, ia ba. Berotu eta partidan sartzen diren gorriak. Bien bitartean, Aingeru De La Fuente sake egitera, laugarrena beretzat, 3 eta huts aurratu direlako urdinak. Sortzitik, hau ere ezin kontrolatu, ezin eutxi.
Ez du, kitze horre peloti Iruritak ez. Eta aurrekoa ere, eramateko modukoa zen. Aurreko era, eta moduko zen da... Gozakaitz, momentuz, Gozakaitz, Josu bai. Irurita. Lantzeko atzelaria. Bueno. Ba hortxe. Bai. Katedrak gorri esan du, baina momentu urdin, Jarrike. Bai, urdine tresak egin zanoko. Bai. Odino partidu luzi izileke, bai. Lehenengo tantoa ikusita, joera urdina ikusten bai. diozu, neurketari. Bizitzua urdine da biz. Hortxe da sakean De La Fuente. Orain bai, arrestuan ondo Irurita, esker gantxoa De La Fuentek. Sotamano indartzu Mata, eskuinez aldabe. Pilotaren bila doa Mata, eskerrez erasora. Botera jarriko da De La Fuente, beste esker gantxo bat, bizi Matak, baina gurutzatu barik, aldabe zain zegoen hor, bikain kubritu du eta pilota atzeratu sortzitik Irurita. Hor da berriz ere aldabe, zeitik. Zazpian, Irurita. Aldabek. Bizkarra erakutzi gura dio Iruritari. Momentuz, tanto honetan bentzat, ez du lortu, zabaletik De La Fuentek moztu, eskerrez Mata zain zegoen Irutardian eta bikain atzeratu du, zazpitik aldabe. Sartu egingo zaio Iruritari, ez azkenean eskuinen sartzeko aukera izan du, txokoan luze De La Fuentek, eskerrez Matak, De La Fuenten entzat aukera, utzi egin dio atzelariari, eskatu egin diolako. Atzean jarri du aldabek, Irurita. Esker gantxoa orain De La Fuentek, pilota atzeratu egin du Matak, eta gaizto jarri dio aldabe honek jaso, botera jarriko da orain Mata. Lehen tantu gogorra esan genezak partida honetan. Matak atzeratu, sortzit erditik, aldabe, bikain, haze pelotak da, eskerrez Irurita jaso. De La Fuentek moztu, botera jarriko da, Mata, atzeratu egin du, zazpita erdian aldabe. Pilotaren bila doa Mata, baina pasatzen utzi du. Botera jarri da orain Irurita, tantu gorra, Enrique, tantu gorra doa hau. Lehenko tantutan demostratu da hori ze jokera duken. Lehenko tantutan zarritzen partidu egina zer lagan kungo da jokeri hartzeako. Da honeko ize jokeri iakutzi da lehenko tantutan eta oin be. Aztertu egin du berriz ere aldabek, eskerrez bikain zabaldu gero De La Fuente, botera azterrean ezin Matak eraman, bost eta huts urdinak oso ondo hasi dira. Bai, denporazkuen urdine dominetan. Bai. Eta, klar, bikote bat dominetan badau, bestiek errezio, bestiek gatxe jeten da. Aldabe denak ari da gozatzen. Denak, pilotak da guztiak. De La Fuente bai, De La Fuente oso ondo. Haitxik honik bilurre hemen bikotien urdinek bizitzua etorriko dira eta gerri mongo da bela. Akaso, freskotasun gehiagorekin? Bai, freskotasun. Da, izteite, palizak itxi hartute, gaztetxu, bueno, aldabe gazti ez da, bai, De La Fuente gaurretik soltau iten dut, horre beste imin itutza. Energia handiarekin urdina gortxe, orain gorriak... Gero partidu aguantau egin bida, lehenengotan bizi araziarren, gero apur bat nekatuz, gero ezin segidu lan. Bai, gero partida aldatu egin daiteke, partidu berean, partidu bat baino gehiago ikusteko aukera goten delako. Zarretzen paezten da, hori partidu baten, partidu desberdin bi ikusi. Hori da. Bueno, bost eta huts, momentuz ondo hasi da urdinentzaten neurketa. Hortxe da, sakea egiteko gertu, Aingeru De La Fuente. Pilote Iruritak hartu du. Orain bai, eman dio De La Fuenteri eta hau sakea egiteko prest dago. Bost eta huts. Eugikoa eta igantzikoa De La Fuente eta aldabe aurretik. Nafarren arteko lehia gaurkoan, Zaldibarren. Zabaldea zakia. Bai, ondo utzi dio horrengoan Iruritak. Botera jarriko da aldabe, pilotaka da bikaina. Zortzian Irurita, pilotaren bila doa De La Fuente, eskerrez indarrean, zabaletik jaso Matak, orain pasatzen utzi du De La Fuentek, eskuinez aldabe, sortzita erditik Irurita, pilotaren bila, edarra zen ba, De La Fuente, hor joan beharra zegoen, eta
Joan behin jabe lartxo harriz gete. Bai, hor txokoan usten alegindu da ezkerrez, eta... Goatxoa joalau, dauen hain, nahiko izango zen, ez da? Zer mata bestaldea pausuin join jota, behin pausu bat bestaldeen aiogetik ez da erreza izete. Eta gorriak, lehen tantoa egin ostean, zuzenean Saskira, beste zerbaiten bila. Partidaren norabide aldatzeko beste zerbait topatu gura dute Saskian. Matak eta Iruritak. Bueno, ikusiko dugu, ze pilota klase aukeratzen duten. Eta behin aukeraketa egin da. Bueno. Bai, azkenerako aukeratu aldute, bai. Moteltxu da lazaleke. Bueno, ondo pentsatuta, indut aldaketa, ondo... Karrekin probatu dute eta orain aurkari... Oin lehen motan segu dugu dut, bueno, haibiliko da. Horrek horretzen bile, oin segu bile eta ni normal ikustote moteltxu betatik batak eta aurrien jugadio beto amaitzeko. Eta igoak aguntetan badau tanteu da. Aguntetan ez badau alperda ez bizizaz ez motelaz. Hori da, bueno bat eta bost. Matak eta Iruritak bat, De La Fuente eta Aldabek bost. Sakerako Unai Mata. Eskuinez. Eskuin Sotamanoz, gora. Eskuin Sotamanoz, 6an sartu da, De La Fuente. Bizi, erutera barik emotea. Bai, ematera joan da, baina goiko koltsoira ies egin dio, 2 eta 5. Bueno. Beste sake bat. Unai Matarentzat. Hor da. Aurrela Nafarra. Bai hartu eta eskuinez pilota atzeratu. Bederatzetik, Aldabek ondo arrestatu du, lauan Mostu. Matak, ezkerrez De La Fuentek atzeratu, 6 erdian, ies egindakoa Iruritak. Pilota atzeratu De La Fuentek, eskuinez Irurita. Aldabe, 6. Zabalera ies egin dio, sortitik bildu. Irurita, Aldaberentzat beste aukera bat, bostetik, dominatzera pasatzeko aukera haude pilotaka da edarra, 8 erdian Iruritak jaso, pilotaren bila De La Fuente, ezker gantxoa, ondo defentsan Mata, Aldabek pilota atzeratu, 6 erdian Irurita, Aldabe, eskuinez, 6 erdian Irurita, barruan da, ezkerpaetean gora joango zenaren arriskuera izan du pilotaka da horrek, baina ez, azkenean barruan da. 6 erdian Irurita, dominatzera pasatzeko aukera ez du behar den moduan gozatu. Pilota atzeratu egin du Aldabek, Iruritak 6 erditik, orain bai, hobeto gozatuta, pilota 7an. Aldabe, eskuinez, 7tik 7. Irurita atzeraien arteko lehia orain. Mostu egin du Aldabek, botera jarriko da Mata, hor zain zegoen, adi zegoen, eta pilota atzeratu egin du 7tik. Aldabe, orain pilotaren bila Mata, ezker gantxoa ez du gurutzatu. Mostu egin du, indartzu, De La Fuentek bizi. Bai, bizi, mostu dauzul bat, eta eskaloko hormi joa nien apur bat bere igana etorriako. Gainera etorri zaio, bai. 6 eta 2, urdin. Bueno, gozakaitz ikusten dut, Irurita, Josu Irurita, norketa zira honetan. Bai, eskumiaz ez da ikuste da. Ez. Ez da, besti peso zer holan ikusten da bez, Aldabe zabalea jotza pelota bat eta De La Fuente lehenez eskumera zaka gotza eta honek asko da izu alkarraz. Ondo ezagutzen dute elkar. Bai. Behin horra barru urtetan da, izarri komentetan da, frakazurik egin horra urtetan da lagunik iztau. Ez da, ez. Lagunak aurretik eta ondoren. Baina... Hor barruen aldabena. Hori da. Holan izin bimideu, Hori da, 6 eta 2. Bestela ez luke zentzurik izango eta. 8 erditik ondo oraingoan Irurita, 5 erdian Aldabe, pelotaka da ona, dominatzen ari da Aldabe, Bai, dominatzen da. Ezkerrez Irurita. Da pelotan asko itu. Bai, asko.
Jaso egin du, Matak nahiko egin du, pilota atzeratu dela fuente, boleaz, bikain irurita, Aldabek, pilota atzeratu, Urdinak goiti bera, tantoa menderatzen, eusten gorriak, jarra! Iruritaren eskerka da, eta gero nola amaitu duen, De La Fuente, bipareta efektuarekin edarra izan da, 7-2koa, meritu handiko tantoa, Urdinak erasoan, gorriak defentsan, harrigarria izan da, Iruritak bederatzi tarditik nola eraman duen hor, eskerpareten sartutako pilota, baina gero, bit erdian zabaletik bipareta efektuarekin maixutasunez egin du Aingeru De La Fuentek, 7-2, tanto edarra ikusi du, Enrique. Tanto edarra, Urdine domine tamen be, Bai, goiti bera. Bai. Aldabe denari da gozatzen, dena. Pilota atzean jartzen du, bizkarra eratzen dio Iruritari eta gero Aldabek De La Fuentek eukera gehiago mitzen. Bai. Esan dugu finala ordenetan ere, gozatzen ikusi genuela Aldabe, eta gaur ere, alaxiari da. Sakean, Aingeru De La Fuente bebetik indarrean eutziko ote dio, ez, hau ere txapara, hirugarren sakea, Enrique. Bai, sortzitik iruzake bastante da, Bai. Eta hau bebetik ateratako eta indarrean izan da, bueno, gerria sartu behar da, etzen errez-erreza ere. Aurrela izai sartu ez dakitzen dormi jo ditutza, eta gero irurita eskumia sartzen da, ez da, gozau ezin da eskumia sartu, eskumia zondo bilezik eskerra sartu bileka. Zepa ez da. Bueno, 8-2. Irabazten ari da, bikote Urdina De La Fuentek eta Aldabek osatutako hortxe da, Aingeru Zabalera nahita ikusi dute horre, Iruritak badaukala zozer eskuina egin da, bilatu egiten diote eskuina. Bigarren esaki Zabalera. Bai. Eskuina Irurita. Intentzinua, ez utzein ja. Ez. Aldabe. Solte, Aldabe. Bai. Gozatzen ari da. Pilotaren bila, Aingeru txokoan utzi du, Mata iritsi egin da, pilota atzeratu. 7-tik. Aldabe, eskerrez. Zabaldu. Matak, bildu egin du Aingeru De La Fuente, orain lanak Aldaberentzat, pilota eskerrez eraman, txokoan, Mataren esker gantxoa txokoan bikaina izan da, hortxe eskerparetara itxatxita, goxo abiatu da Aldabe, baina bere burua lurrera bota duen arren ez da nahikoa izan, 3-8 harra tantoa, Enrique. Ota oso ondo itxi behin dugu, bertan hilde itxe du peloti kuadro erdizen itxe dute, Aldabe junin jabeia, altza duzi. Bai. Okerxeago utzi izan balu iritxingo zelako Aldabe, baina ez, bikain. Injertzutxua jo alau Matape, gehitxua urtengo ban atzeruz, da oko metro baten alduria, eka benta jaitzela, baina hain itxe dugu hilde bertan. Eharra izan da Unai Matak egin duen tantoa. 3-8, hortxe da ba. Mata sake egiteko gertu. Eskerrez hartuko da Aldabe, bederatzitik. Mata pilotaren bila, pasatzen utzi du, Iruritari motz geratu zaio, orain botera jarri beharko da, De La Fuente pilota atzeratu. 7 Irurita eskuinez. Eskerrez zabaleratu egin du De La Fuentek, bildu egin du, kasu honetan bikain moldatu da Mata defentsan, orain erasora pasatzeko aukera, deja da txokoan, belauniko baina jaso De La Fuentek, Iruritak moztu, De La Fuentek eskerrez jaso, orain dominatzen ari direnak gorriak dira, eskuinez pilota atzeratu Mata, Aldabe 7 tarditik, ezin, tantu ona jokatu dute, gorriek orain. Ondo bastartu dute 7 erditzen da, hain asko mobidiko tantu nolan arrima, tantu daiti normala. Bai, ondo jokatu dute, bizi jokatu dute, estu hartu dute bikote Urdina, eta azkenerako 7 tardian, eskerpaetean hortxikusi duzue Aldaberi nola sartu zaion pilota, eta ezin jaso, 4-8, 2008ko txapeldunak dira, horrek esan gura du, hauek errespetatu egin behar direla. Hauekin kontuz, nahiz eta momentuz Urdinek sentsazio hobeak eman. Ondino partidu luzi dugu. Bai. Hor da, beste tanto baiokoan, 5 erditik Irurita, pilota eskerpaetean sartuz, pilota kada ona, Aldabek eskerrez jaso, pilotaren bila,
Mata txokoan utzi du Igerri Indio De La Fuentek, eta gero bebetik bizi zabaldu du, baina kanpora. Zabaldu larrei. Bai, 5 eta 8 horre Matak ere ondo neurtu du, eta ez du eskurik sartu. Bueno, 3 tantu errenkadan, gorriek eta neurketan sartzeko aukera. Bueno, sartu dira dagoeneko. Neurketan sartute du. Hortxe dugu aldie, Matak oso ondo kruzetan du peloti deitzi, De La Fuentek luzia mozten du. Hiru kuadro, terdire hor da, hori aldi irteako. Bueno, hortxe da, sakea egiteko gertu. Mata ondo errestoan aldabe, Mata nahi duen egiteko aukera, botera, asmoa derrazen botera jarri da, eskuinez deja da zabalean, denok engainatu baitu, baina txapa jo du. Eta azkenerako tantoa Urdin, 9 eta 5, Herrike. Ondo botatako izan da. Bai, ondo botatako izan da. Suerte txarrak edo, txapa 5 milimetro gora jo balau, tanto zan. Hori da. Eta horrelakoetan arriskatu egin behar da, ez dago besterik. 9 eta 5, Urdinak aurretik, De La Fuente eta Aldabe, ari dire irabazten. Hor da Ingeru De La Fuente, sake egiteko gertu. Lautantuko errenta, orain arte izan duten handienak gorriek, 6 tantuko errenta izan da, 8 eta 2koarekin. De La Fuente, eskerpaetetik, ondo atera zaio Iruritari, eskerrez De La Fuentek pilota atzeratu, botera jarriko da, Irurita, gozaka itzoraingoan ere, atzean kargatzen De La Fuente, 8tik Iruritak orain pilotari altura emanez ondo, Aldabe, Zazpitik, Zabaletik, Irurita, pilota bildu. Eskerrez Aldabe, botera jarriko da Mata, dominatzera pasatzeko aukera, pilotak da ona. 9 erditik Aldabek jaso, Eskerrez ekatxaren erditik Zabalera irekitzen ahalegindu da Mata Igerri egin dio, eta orain De La Fuente dintzat aukera, pilota eskuinez bizi mugitu dio, behartu egin du Irurita, baina honek ondo utzi dio. Pasatzen utzi du orain De La Fuentek, eskuinez Aldabek pilota atzean, 9an, jaso, Iruritak pilotaren bila, De La Fuente eskergantxoa, Zabaletik ormosten ahalegin du da, kontra zoan jokatzen ahalegin du da Mata, baina kasunetan bere ahalegina, bere mosteko ahalegin hori, beko koltsoira 10 eta 5. 10 eta 5, da hori peloti galtzi ez da seinale, ona seinali ondo ez da bilena, ero hori peloto galtzi, partido ez dugu seinale txarra da. Bai, hor aukera hona zuen, kontra zoa baleatzeko. Parera etorri zaio, antxe zegoen zain Zabalean, da Txapapera jo. Txapapera. Fallo nizea. Oparitxoa, kasunetan. Oin, justo harrapu da pelota bat izin baldetzen, bale. Behar guda nahiteko morun onda txapapera jotia. Fallo nizea. Bueno, hortxe. Sosketa egiten era berean. Epaia ere. Jak. 10 eta 5, Herrike. Kolore urdin ikusten aldiozu oraindik ere, partidari. Oin jo ikustot partidu luzia, oin jauzan moruna kolore urdin ikuste dut. Oin, pelotak apur bat zeu junde gaztetan dienin da gorrizen aldera ingo da bela. Hobeto joten da, joko zer gogo gehiago baz urdine ikustetuaz. Nerbitxo gehiago baz da soltia jogatzen. Bueno, gustoko pilota aukeratu dute urdinek. Eta probatzen ari erain gorriak. Baietz dio Iruritak. Baietz badio 6 eurrean. 10 eta 5 momentuz De La Fuente eta Aldabe irabazten. Errestoan Mata eta Irurita. Hor da, De La Fuente. Animoak eman Aldaberi eta sake egiteko gertu. Venga, esaten zion Aldaberi. Eskuinez bebetik, sakea, ondo bildu du Irurita, txokoan gero De La Fuentek, Igerri egin dio Matak, ondo pilota atzeratzerak orduan kendu egin diolako De La Fuenteri, eskuinez kasunetan Aldabek ez du behar den moduan gozatu, txokoan luze De La Fuentek, eskerrez Matak
jaso eta kendu, zeitik Aldabe, sortzian irurita, eskuinez. Aldabe, zeitik, sartu egin zaio eta nahiko egin du, orain Mata, lauterdian, mostu. Aldabek eskatu eta jaso. Matak pilota atzeratu, orain Aldabe behartzen ari dira. Bederatzetik Aldabek. Pilota atzeratu. Irurita. Aldabe zeiterdian, eskuinez. Hor da zeiterdian irurita. Eskerrez zabaltzen alegin du da De La Fuente. Aldabek eskatu egin dio orain. Ez du behar den moduan gozatu, baina pilota zazpian utzi du. Eskuinez irurita, Aldabe zeiterditik. Pilotaren bila Mata, baina atzelari ustea erabaki du, mostu egin du iruritak. Eskuinez De La Fuentek pilota atzeratu, iruritak jaso, Aldabe. Atzean kargatu, sortzitik eskerrez, ezin iruritak, 11-5. Sufritzen ikusten dugu, Josu irurita. Bai, estabil gustora. Estabil gustora. Estabil gozatzen, kantxan. Orain ere eramateko modukoa zen, bere mailako pilotari batentzat, hori... Eskutatik eta ez da gozatzen da partidu luzera, oto gozatzi gatsa, esku hunditzen da nien da. Bai. Obera joatean ekez, baina, bueno, eskarmentu ere badago eta horrek ere balio du. Egoera zaiei aurre egiteko. 11-5. Eurek demonstratu da urdinak. Iruritak eskunie zozer badeko da. Bai, igerri egin diote, igerri. Ero jakin lehendik. Ero lehendik jakin, akaso. Lehengo egunetan ero jokadute bat abestin kontra eta klubaten entrenago egiten dit. Horrek ere balio du horrike. Ba. Hor da, berriz ere Zabalera. Ondo egin du oraingoan jasotzarekin, nahiko egin du iruritak, eskerrez eskerrez nola zabaldu duen De La Fuente, jaso Matak, pilota atzeratu gura zuen orain De La Fuentek ez du lortu, Aldabek bai, aire sartuko da Mata, eskerrez ondo, beste aukera bat Aldaberentzat, pilota atzeratu, Mata laguntzen, eskuizotamano bizia ondo, defentsa lanean horre Mata, orain eskerrez sartuko da bosgarren kuadrotik, txapa gainean, bipareta De La Fuentek, entregatu egin du, dejada egin du, era berean Matak, ondo kubritu du horra Aldabek, Bolea txokoan indarrean De La Fuente, traba purru bat egin dio, baina ez dut uste nahiko izan denek buelta ematen, baina pilota jo egin du Matak, 12-5. Bueno, nahiko tanto aldrebesa izan da, Kubridu ondo ikin da Mata urdinek, apur bat De La Fuente zabaltzen da nien Aldabe zulora juntoten da 3 kuadro ingurure eta aurri nizten motzebe gani inoten data. Alkar ondo ulertzen dute, hauek... Alkarren jokue asko beto sumartzen da urdinek gorritze pina. Bikote ona egiten dute, osatu egiten dute, bikotea. Bueno, batxeen hartzera, bi bikoteak nekearen nabaritzaile, ez bakarrik gorriei, aurretik doazen urdinei ere bai. 12-5 talde polita dute, lan erdietara iritsi dira. Oin eta peloti, nineuke urdinen, bueno, eta leike bat segu aprobetxeti jarren. Baina gerora kaltegarri eurentzako. Gerorako motelena eta da beta, pelota motelena etxakeko meni horren. Bueno, oin segu az daun arte bai biliken da, bai laster gagatuko da. Bueno, hortxe. Elkarri animoak emanez, Mata eta irurita, De La Fuente eta Aldabe berriz, Botiroaren aginduak jasoz, oraindik ere lana egin beharko dutelako 22 iristeko. Hemen ez dago zer erabakita. Hemen oino lan egin bida. Bai. Bueno. Ikusiko dugu, zer ematen duen neurketaren bigarren zatiak. Badatoz, lau pilotariak berriz ere lanerako gertu. 12-5, ari dire irabazten. Aingeru De La Fuente eta Joseba Aldabe. Hor da irurita, gaurkoan gehien sufritzen ari den pilotaria. De La Fuente gertu. Zaka egiteko, zer egingo du Zabalera berriz edo aldatu egingo du? Danak ez topen da, Zabalera... Gantzean behin.
arrez gaitu, 3 arrez gaitu, Hor da, horrengoan ezker paretaren bila Eskuinez. Irurita, bostetik Aldabe, sartu egin zaio Iruritari, nahiko egin du. Aldaberentzat aukera ona lauan. Pilota atzeratzeko aukera eta baita atzeratu ere bederatzitik Irurita, Eskuinez. Pilotaren bila doa De La Fuente, baina pasatzen utzi du, bostetik ez du gozatu orain Aldabek, Eskuin Sotabanoz pilota atzeratu Matak. Zazpian da Aldabe, Mata pilotaren bila, Eskuin Sotabanoz bizi jokatu duran. Kontrara zoan De La Fuente, orain bipareta Matak, iritsi eginda zabalean De La Fuente pilota atzeratu, bosterdian. Iruritak ez du behar den moduan gozatu, Aldabek bai. Bai, Gerria bikain sartuta, Eskuinez ondo orain Irurita altura eman eta pilota atzeratu, eskerrez Aldabe, esker gantxo zerazora pasatzen ahal egin du da oraingoan Mata indarrean bai, baina kontrakantxara, 13. Urrindik, iduterdi pasago nitxe laun ondata hortik domineuako pelotia, jota tanto itia saia. Bai, nahiko zuen, dominatzena pasatu, erritmo aldatu, tantoaren norabide aldatu. Bai, sortzi tantuko atzerapena handitxoa da. Ez da erabakigarria, baina... Eta gero partidu guztien besti gaintzen. Bai, momentuz behintzat, bai. Bestin eta mulinen... Hori da, musika urdine jotzen dute eta besteak dantzan egiten dute. Eta markaioak ez du engainatzen kasu honetan. Urdinak gehiago ari dira izaten. Bai, urdinak gehiago dira. 13 eta 5. Aingeru De La Fuente. Zakera ondo orain. Irurita, bostetik Aldabe gozatuz. Dena gozatzen ditu gaurkoan. Geratu egin zaio apur bat Iruritari. Pilotaren bila De La Fuente esker gantxoa. Ez du behar den moduan gurutzatu. Ondo horre Mata Aldabe. Horrengoan ez du gozatu. Hala ere zeita erdian pilota. Irurita. Eskuinez. Zeitik Aldabe. Beste bizitasun baterik ateratzen zaio pilota eskutik Aldaberi. Horre ez du gurutzatu De La Fuentek eta preso harrapatu du Matak De La Fuente eta eskerra egin bipareta efektuarekin 6 eta 13. Bai, erregalo bat itxitza hor De La Fuente Matak edarta aprobetxu du. Hori da, horre... Ez dio zer egin, aire espilotari De La Fuentek eta gero errepikapena hortxe ikusten dugu. Nola preso geratzen den da eskerrez, ipintzea nahiko izan da. Horre... Efektu apur bat egin, ezin Aldabek zabala kubridu eta esker paretean harrapatuta, zepoan harrapatuta zegoen De La Fuente. Beraz, ezin ba. Urdinak tanto egin, gorri tantoa, 6. tantoa, 6 eta 13. Mata eta Iruritak 6, Matak eta Iruritak 6, De La Fuentek eta Aldabek 13. Eskuinez, Mata, sakean, eskerrez, gora. Horre Gerria sartu bai, baina Lartxo, altura Lartxo eman dio. Etxo, jauzirago peloti eta gero librau inguru eta goitxo galtzo du. Bai, 7 eta 13. Bueno, bigarren sakea, Matak egiten duena. Sakez egiten duen bigarrena. Hortxe doa, hirugarren tantoaren bila, sakez, alegia. Esunetan ondo errestuan Aldabe, pilotaren bila Mata, txokoan utzi du, arriskatzen ari da Mata, eta horrengoan ere asmatu egin du ezin De La Fuente geraman, 8 eta 13 asmatzen ez, arriskatzen ari da, Mata orain. Arriskatzen beti egiten dago hori, Mata jaku goxe da, Mata gartzen da gani, tantu amaitu egiten dago. Oin, beste fakultate gehiageko eta beste modua da jokatzen dago, bakotxa bede modua, desberdinak, joko desberdinak. Ondo utzi du hor, txokoan nola joan den pilotaren bila bigarren kuadroan hartu du, txokoan efektu apur bat egin utzi du eta bere burua lurra bota bai Aingeruk, baina ezin jaso, 8 eta 13, Enrique. Ez da Aldabe, etzan hobeto helduko Aldabe, ondan urran, da ondo kubritzen da kantxi gero Aldabe, Eskuin Sotabanoz bikain errestuan De La Fuente, zeitik Irurita, Aldabe, bosterditik, pilota atzeratuz, 8an Irurita, bedatzitik, kasu honetan eraman, pasatzen utzi du De La Fuentek, eskuinez Aldabe, aurkariari bizkarra erakutziz, bedatzitik Iruritak eraman,
Nahi duen egiteko aukera De La Fuente eta oraingoan bai bebetik, oraingoan errematea, baina ondo gurutzatuta. Baina justu tanto, Oso justuan. Bai, bat ematetik duda egin du, baina azkenean barruan zen, 14 eta hortxe errepikapena, nola joan den pilotaren bila, bebetik sartu da, ez da erreza hori egitea, Ez, velozia dimotza eta... Eta ondo gurutzatu du. Justu libro erreza. 14 eta 8. Bueno, zeitantuko errenta oraindik ere urdinentzat. Nahi dute gorriek, baina momentuz abantaila erasoa. 5 eta 8 aurreratu dira urdinak. Gero 10 eta 5, orain 14 eta 8. Beti ere alde politekin, urdinak aurretik. Ikusi be, urdinak... Beste zerbait ikusten zaien momentuz ez, bai. Baina... Bizitxasun bat, eta eskuti peloti bizitxa urtutotza eta matai urten itxotza, baina ez da aukera ikartzen da. Hor da, De La Fuente sake egiteko gertu. Aire sartuko da Mata atzera etorritan, nahiko egindu oso egoera behartuan, oso postura behartuan eginduelako restoa, gero aldaberena ia beste sake bada. Ondo irudita, ea zer egiten duen De La Fuentek, pilota atzeratu, ez du behar den moduan gozatu, baina 8 tardean ikututa pilota, orain pilotaren bila doa, pasatzen utzi du. Mostu egin du Aldabe, ondo mostutakoa, eskatu eta eraman, iruritak eskuinez Aldabe, aire sartuko da Mata. Urdinak tantoak goitik bera dominatzen, baina maitu egin behar da. Txokoan mostu egin du De La Fuentek, ondo hor irurita defentsan. Bostean Aldabe, pilota atzeratu, eskerparetaren bila, 7 erditik, iruritak eraman. De La Fuentek esker gantxoa, igerri egin dio Matak pilota atzeratu egin du, 6 erdian eskerrez, ondo orain Aldabe, irurita, emateko aukera, zera pilota atzeratu, 7an, Aldabe. Eskuinen sartu da Mata, Aldabek eskatu, pilota atzeratu, 7an irurita, Aldabe 6 erditik, gora, ematera joan da, iez egin dio gora, 9 eta 14. Goikolosak aprobetxetan da, gehitxua jotako eta goikolosetan basko harrizga euskal hori eztan da, antzin bagora. Bai, ez ditu asko galdu, baina... Baina, bat emagaltzi, normala da, ez da? Angoizen pelota asko dugu, Kontiz oso ondo aprobetxetan da. Bueno, hortxe. 9. tantoak horri entzat, 9 eta 14. Ez da partidu apartuta nio, Ez. Ez da utxi, Beti ere abantaia politekin urdinak, baina lanean jarraitu behar. Sakea luze, eskuintxota manuz, gora, hau ere, gora. Zer bizitxasunaz da, zer errez emoteko zotamanu egia, jota, oiko txapan gora. Apurra buena itera, sujetetan zkunbarik emotera. Bai. Eta ja, bigarrenak iez egin dio, lehen ere antzeko jokaldi batean, Sotamanoz iez egin dio pilotak, eta hoxe, 3. tantoa. Matak sakez egin duena. 10 eta 14. Zau, sakez egin dako esan beharko du dela, ez? Naiz eta... Sakez egin du hori. Eramateko moduko izan. Hortxe da. Beste sake bat egin du Matak, oraingoan Aldaberi utzi dio De La Fuente, pilotaren bila Mata. Bigarren kuadroan, horre... Erori egin zaio, eta... Ez da asmatu. Konfiantza gutxirekin joan da. Bueno, 15 eta 10. Arnaz apur bat urdinentzat, Baina ikusten zaio Matari aukera duenean sartu egiten dela, Ez du tanto aluzatu gura, Ez da komodo jogatzen Mata. Besti asko urdine ikusten dira asko komodo bat da euren joku egiten. Iruritari ari zaio asko kostatzen da horrek apurua baldintzatu egiten duen aurketa. Iruritak domina guzetxera, Mata da errekadizta. Bono bortxe da, sakerako De La Fuente. Eskuinez irurita jaso, pilotaren bila De La Fuente txokoan ondo, luze jokatu du, bikain Mata defentsan, zabaletik mostu De La Fuentek, eskerrez hartuko da irurita, pilota atzeratu, 7an zain Aldabe, pilotaren bila Mata, esker gantxoa indarrean,
behartu egin du Zabalean De La Fuente honek pilota eraman, gero eskuin Sotabanos pilota atzeratu Matak, eraman Aldabek, Mata berriz ere botera kasu honetan, pilota atzeratu egin du, sortzitik eraman egin du Aldabek, Mata, erasora, txokoan deja da, baina oso arroa, ezkerrez eraman egin du De La Fuente, bipareta bikaina Matak, iritsi egin da De La Fuente, gero pilota atzeratu iruritak, bolea sartu da Aldabek, tantu politari gara ikusten, ezkerrez orain erasora pasatzeko aukera De La Fuente pilota atzeratu egin du, bolea zindarrean irurita, ezkerrez berriz ere De La Fuente, osteditik, irurita, zazpitik, Aldabe, botera jarriko da orain Mata, moztu bien tartera, ondo eskatu dio Aldabek, pilotak iez egin dio, baina barruan, zazpitik, iruritak moztu, gaizto jarri dio De La Fuenteri, eta honek ezin ezkerrez pilota atzeratu, 11 eta 15. Aie galtzeko peloti, ez da izen, eruteko moloko peloti izen, berak ez dut asku, ondo Ez du gozatu. Eta partida apur bat aldatzen ari alda. Ja, 15 da, 11 eta 15. Tantu bat erobiko hortxe egin ezkero hortxe. Bai. Norketa hasierako nagusitasuna ez da ikusten ja, Ez da ikusten. Hori niobe, ikusten di soltetxoa eta erreza peloti eskubitxerotik urtetan da ikusten di urdine, baina amaitzen nire gehiak ostetak eta hor da biz, hor da partidu. Hori da, sakea egiteko gertu, Mata, bebetik ezkerrez jaso Aldabek, nahiko egin du, Matarentzat aukera biterdian, txokoan luze jokatu du, ezkerrez eraman De La Fuente, iruritarentzat aukera, pilota atzeratu egin du, behartu egin du Aldabe, sortzitik Aldabek eraman, txokoan utzi du orain Mata, De La Fuente iritsi egin da, pilota atzeratu, eskuin Sotamanos irurita, orain bostetik Aldabek atzeratu, eskuinez irurita, Aldabe, 6an, eskuinez pilota atzeratuz, ezkerrez hartuko da, irurita, zabaldu, ez dira elkarro ondo ulertu orain Aldabe eta De La Fuente, baina azkenean Aldabek pilota jaso bakarrik ez, eman egin dio eta zazpian gaizto jarri zaio iruritari, 16 eta 11. Leku txarri nipini. Bai. Junda aurrera, junde aldemenetik joten junda, baina leku txarrin jodau. Bai, Atzeratxoatik beti gora joa lau, hormi jota gero itxain, baina angoizen jota eruteko zaila. Galarza terzeko izan balditze bai, handi guzti ezkerraz. Postura libre zuen, horrelako gauzak egiteko, baina. Bueno, eta hor bitxia izan da ez, De La Fuente gutxi egin du, Aldabek itzeukan joateko asmorik, azkenean joan egin behar izan da, eta joan bakarrik ez, eman eta gaizto jarri. Hormala. 16 eta 11. Eta orain pilota aldatzeko asmotan Aldabe, bigarrena, eurek aukeratu duten bigarrena. Eskatzen zion epaiari. Eurek gudu da mena ez da izen da, ez zautu ino peloti, Hori ere garrantzitsua da, pilotaria adio egon behar da, Enrique. Bai. Bueno, sakera, aingeru De La Fuente, 16 eta 11. Bebeti, sakea da, eskoa sartu ere ezin, iruritak, 17 eta 11 asko balio duen tantoa. Bai, saki baritan da, bata zulora luze, besti zabalera, besti labur txokora, oinbe labur dormi joa da nien peloti bera inau, Bai, eta ezin ezer egin, eskua sartzeko aukerarik ere ez du izan, kasu honetan... Ez, txost lantzikin jo, horrezkara dormi joa da nien bera inau pelotik. 17 eta 11. Hor da berriz ere, sake egiteko gertu aingeru De La Fuente, oraingoan altuera gehiago emanez, eskuinez, pilota arrotuz Aldabe, sortzitik irurita, pilotaren bila De La Fuente aukera hona dauka, esker gantxoa bizi, ondo Mata defentsan, orain esker paretean sartu egin zaio, ez azkenerako eskerrez ondo sartzeko aukera izan du Aldabek, iruritak moztu, Aldabe iritsi eginda eta atzeratu, ia piedra ikusi dugu,
Eskerrez orain De La Fuente, Zabaletik moztu. Egin du Matak boleaz, indarrean hor irurita, beste aukera bat, beste boleakada bat, goiti bera. Deja da orain Aldabek eta azkeneako tanto. Altxatu egin du, atzeko epaiak altxatu egin du. Aintzen da aurrekoa da. Eta atzeko epaiak aurrekoei... Azkenean gorri, tantoa, bai, aurrekoa gaintzen du. Deja de ikusten du Aldaberena. Hemen digezile ikusi. Ez. Dudako jokaldia izan da, urdinak ez daude konforme. Eske, esku galtzetan badu juzake tanto da, beste dina. Atzako juzak ez dago zetan altzau aurregu gemoten. Bigarrenean da. Hor bigarren errepikapena ikusi dugu argi eta garbi. Bigarren botean eraman du, Matak. Bono. Baina, tantoa gorri. Guezetan aintzen darena. Hori da. Aurrekoa. Eta hemen akatsak denok egiten ditu, Hor ez dago dudarik. Sakea Matak. 12 eta 17. Eskuinez Aldabe. Botera jarriko da Mata, moztu egin du, Aldabe ondo eskatu du eta pilota atzeratu. Zazpian, iruritak, eraman, De La Fuente nahi duen egiteko aukera, moztu egin du indarrean. Sartu egin zaio Matari, baina barruan da, gero De La Fuente atzeratu, iruritak eskuinez. 6an, Aldabe, orain ere urdinak tantoa dominatzen, nagusitzen ari dira, baina ezin amaitu. Aldabe, pilota, den ari da osatzen gaurkoan Aldabe. 8tik, iruritak jaso, pilotaren bila, De La Fuente. Aldabe, 5tik, berriz ere pilota atzeratu. 8tik, irurita, esker gantxoa. De La Fuente jaso egin du Matak, deja da De La Fuente, orain kontrasoan deja da. Matak pilota atzeratu egin du De La Fuente eta lagorren kuadroan eskerrez sartzen da, alde egin du da. Irurita baina ez du gozatu 18 eta 12. Da, irutera besta, jugunera iruti bino zer gehiago inguru izan dut ez da sartu pelotek. Baina oraingoan ere urdinak nagusi pilota egon. Bai, urdinak lehenengo tantotik, euren menpedatzen da tantu eta nahiko itotze gorrizek tanteuen holan segitzeaz. Bai, eutzi egiten dute, baina momentuz ez da nahikoa. Ez da dominetan eure tantuik eta beti gorrizek abantailea. Bueno, hortxe, lau pilotariak atxeen hartzen. Azkenean, neurketa zirenetik. 57 minutu, Enrique, 18 eta 12. Bueno. Darrapur bat hartzeko aukera hor. Lau pilotariek eta... Horrako, bai. Oiek ere bai, oiek beste era batera. Hore da. Baina pilota isialdia ere bada eta kosatu egin behar da. Modu batean zein bestean. 18 eta 12. Bueno. Ikusten du Eibarko pelota zalea gaur astelenan, gaur Zaldibarren eta hurrengoan tokatzen den tokian. Bueno. 18 eta 12 Enrique. Baina, bentak onditxua. Urdinek tantu dominetan da 18 eta 12 horretik ondino, partidi bulta emoteko kamio ondizen bier. Bai, 5 eta 8 aurreratu dira urdinak, 6 eta 2, 10 eta 5, 13 eta 7, 15 eta 11, eta orain 18 eta 12. Beti, laupa ostantuko errentarekin. Hor da Irurita, Josu Irurita. Pilota aurkariari eman, De La Fuenteri eman, eta lanean jarraitzeko gertu lau pilotariak. Finalerako txartela dago jokoan, Olazar txapelketako 35. ekitaldiko finalerako txartela goratu. Ola Zarrizabalagak lortu duela txartel hori emakumezkoetan, Kaiolan, Lauterdi barruan, Leire Garai 22 eta 8 mendean hartu ostean, eta orain gizonezkoen lehiari gara ikusten, bibitako lehia. Pilotaren bila doa.
De La Fuente orain Irurita. De La Fuente botera jarriko da hirugarren kuadroan, bostu indarrean. Eskatu egin dio ondo Irurita hor, pilota atzeratu. Aldabe behartu duran, zazpitik Aldabek eraman. Botera jarriko da Mata, bostean jarri da. Pilota atzeratu. Zortzitik Aldabe. Aire, zeharra! Eskergantxoa Matak nola eraman duen hankak erakutsi dituen horre De La Fuentek. Ze jokaldea benetan bikaina izan da, orain De La Fuente berak bipareta efektuarekin. Mata dizegoen, kontra ezoan deja da txokoan. De La Fuentek eraman, matxete erara bikaine. Goitik bera, Josu, Iruritak bolea, eta oraingoan bai, bigarren botean jaso duela pilota. De La Fuentek adierazi du epaileak 13-8 haze boleak da, alda bizan da azkenean, Bai, bigarren nengoan izango zen, bai. 13-8, Enrique. Bueno, tos baina, honin aurrutxo. Boleak da bikaina, Iruritak, Iruritak, boleak bikaina. Bai, txapainan, da indarrean, da bizi. 13 tantua gorrintzat, 13-8. Hor da, sakerako. Unai Mata. Pilota atzeratu, bederatzitik. Aldabek eraman. Lauta erdian Irurita. Esango nuke, neurketaren bigarren zatian, erosoago ari dela Irurita, neurketa hasieran bainok. Neurketa hasieran gozakaitz eta pilotaka da errezak alduz ikusi dugu, oraingoan behintzat, eusten Briondiri barik ateratzen zaio pilota baina. Partidu hasi eran pelota bizitzua bitzen di, zegoa purtsu eta barrezek, eta oinapurra pelota gakatzen direnean, sarriken aldatzen da partidu da. Deja da, egin du Matak 14garrena hor txokoan eskerrez deja da egin du, Aldabe abiatu da, baina ezin jaso. 14-18 Enrique. Da, honino partidu ez da du. Erabakita. Erabakita, Oraindik gorrien aldeko apustu egin daiteke beraz, ez? Bueno, gorrien apustu momizu eganetik bota ezkero, apur bat azpitik, aproba, suerti duen. Arriskatu apur bat, ez da? Bai. Bueno, bortxe da, sake egiteko gertu, Mata. 14-18. Pilotari altuera eman eta atzan jarri du 8 erditik. Aldabe, Matak eskergantxoz ez du ezer egin, bipareta efektuarekin bizi. De La Fuente kontra zoan deja da Zabalean Matak, gero eskuinez bildu egin dut eskerparetetik aldrebe xamaratera zaio pilota Iruritari ezin jasoen 19 eta 14. Eskerrek hormiko da, ninbera injekta. Bai, erori egin zaio eta bertan zegoen, ondo kolokatuta zegoen, baina hortxe errepikapena txokoa lehenengo, ez du asmatu Matak, gero bipareta efektuarekin Zabaletik bilduta deja da. Arrepon Matape, Gero... Eskerrek hormiko eta bera injekta, bere janketa dago pelotu. Bai, 19 eta 14. Bueno. Tantuko errenta berriz ere urdinentzat. Lehenengotik hartu da den tankeri partidu hortxe du izaguntetan, aguntetan. Joko bizizegu eta emon da, tantu kostata inge, bestiaik dominetan itxiz. Hor da De La Fuente sakea, eskuin sotamanoak gora, ematera joan da horre Mata, baina sartu egin zaio apur bat, engantzatu egin zaio eskuan pilota eta gora, 20-14. Bueno, paritxoa, esan beharko du. Neurketa azken txampan sartuta dago eta... Mata peitu golako batzu. Erutera barik, emotera jun, erun aurrela jaide sartzen. Gaur dominatuta onda ja partia guztian da, zerbait egin behar honek ere. Bai. Premina. Mata partia guztien onda dominatu. Kontra aiokatzen, partia guztian. Bai, partia guztien kontra aiokatzen. Daula nire basti gatxada. 20 eta 14. Diferentziatxua ze pareja gitxia jokatzen da nahizen ezkero bai. Noen pareko antzeko pareki izen ezkero. Bai, ze gorriek oparitu ez dute oparitzen, baina gaurkoan zerbait falta zaien traza hartzen diogu, ez? Bai, apur bat domine urdin egin ditu. Bai, bolea sartuko da Irurita, botera
Aldabea altura eman eta pilota atzeratu bolea. Irurita, berriz ere Aldaberentzat aukera, pilota atzeratu orain botera jarriko da Irurita, zazpitik. Pilotaren bila De La Fuente pasatzen utzi du Aldabek pilota atzeratu Irurita zeitardian eskuinez. Pilotaren bila De La Fuente baina pasatzen utzi du bostetik, Aldabe berriz ere bizkarra erakutsi Iruritarik gaurkoan neurketa guztien zehar gertatu den moduan. Lauan Aldabe, dominatzen tantu honetan ere. Zazpitarritik Irurita, pilotaren bila doa De La Fuente eskergantxoa indarrean, Zabaletik bildu eta atzeratu. Matak nahiko lan Aldaberentzat, Mata botera jarriko da lagorren kuadroan, txokoan dago Zuloa, baina nahiko aldrebez atera zaio pilota esker paetetik eta atzeratu eta gero esker zematera joan da zazpiaren kuadroan. Gora, ies egin dio Aldaberi 15 eta 20. Bueno, azken tantoetan oparitxoak. Bueno, nekearen ondorioa izan daiteke? Bueno, nekeak aurrela ezeitzi izitiaren beba, albotipe jota dute, gora joda dute, gotxera urten. Bueno, hori ere gertatu egiten da eta kasu honetan Aldaberi egin dio ies, partida serioa eta ona jokatzen ari da Aldabe, Bai. Ezer aurpegiratu, baina kasu honetan Pelota batzu galtzi, ordu betin pelota joten da bidenak ez da garraru. Normala. Bueno, 15 eta 20, Unai Mata sakia egiteko gertu. Hor da. Ezkerrez hartuko da Aldabe, txokoan utzi du Mata, goxo, iritsi egin da De La Fuente, pilota atzeratu, bosgarren kuadroan Irurita, jama, oraingoan ere Bosakaitz, beko goltsoira. Eskuin eskurretan ez da, zerbait badao. Lehenengo eta beintako asko, koltso hundize, eta koltso hundize badao. Ez da behar den moduan sentitzen, ez da? Behar den moduan ez da sentitzen. Bueno, 21 nahi dute. Europe demostratu dabe, eskumi itopetan hasi di lehenengotik. Ikusi egin dute hori. Ikusi ero jakin. Jakin egingo zen, akaso aurrez. Claro. Espadatrapu askoaz da, gurizeten da, Baina dena eman behar denean notatu egiten da, ez? Bai. Lehenko aztien partidua suspendiduan eskutatik eta ondo estabilela eta horretik pila egiten di. Erotorrik euneko renditzi gatsa izaten. Bai, konfiantza ere ez da izaten tope eta... Ez. Bueno, bortxe, azken sakea Aingeru De La Fuenterentzat. Zindu Zabalera naita oraingoan ere, ezin bildu eta amaitu da. Partida eta badaukagu Olazarre, txapelketako 2022ko lehen bikote finalista Aingeru De La Fuentek eta Joseba Aldabek 22 eta 15 hartu dituzte mendean. Unai Mata eta Josu Irurita 2020ko txapeldunak, Enrique gaurkoan 5 eta 8, 10 eta 5, 14 eta 9, bueno, 18 eta 12, eta azkenean 22 eta 15, merezitako garaipena urdinentzat. Bai, hasieratik hasi die partidu eure dominetan, da, claro, lehenengo tipe komentatu hori, domineu eure egiten da tanto osua. Tantu dominitan da bilenak generalien amaitu nahiz de gehiak kosta, generalien dominitan da bilenak amaitzen dugu. Bueno, alaxe izan da eta gustora torriko dira, gaurkoan itzuliko dira etxera, irabazleak Olazar txapelketan finala jokatzeko txartela eskuratuta, etxerako buelta ere, askoz ere edarragoa izaten delako eta ia zer kontatzen digun irabazleetako batek, une batetik bestera gurekin izango dulako Joseba Aldabe partida bikaina jokatu du eta garaipenarekin gustora Joseba, Gabon eta zorionak. Eskerrik asko. Bueno, 22 eta 16, gaurkoan 5 eta 8 aurreatu zarete eta ia partida guztian zehar 5 paseitantuko errentarekin aritu zarete, gehiago izan zarete. Bai, hasieran gustora hasi gara biek, igual beraiek pixko hasi dire, eta bentaja txiki horiekin nahiko ongi eramiten genuen partidua, gauza da gero, beraiek hurbiltzen zirela, eta hor hasi dire prisak sartzen, eta akatsak etorri dire. Bai, ondo ezagutzen dituzuzuk aurkariak, afizionatu mailan punta-puntan ari zareten pilotariak zaretelako, eta hauek ez dute sekula amore ematen, Ez, genekin taktika zein zen, pilota ezker paretan sartzea. Hasieran lortu dut
gehienak ezker paretara sartzen, eta gero ez nintzen pilotara ongi hartzen, eta hortik problemak etortzen ziren, ez? Entregatzen nun pilota eta bukatzen zuen. Bueno, baina gaurkoan, bizkarra erakutsi diozu ia partida guztian zehar iruritari, partida ona jokatu duzu. Bai, alare, aserrenago pixkot, faio tonto batzukin ditut, ez? Ezkerrakin batzuk gora, bertze bat gaizki jotakoa, baina, bueno, semifinal bat zen eta batzutan holko urduritasunak etortzen dire. Bueno, eta urtea amaitzeko, finala, eta final bat jokatzea, eta Olasar txapelketakoa gauza handia da. Bai, lehenengo aldia da hemen finalera iristen naizela eta kriston ilusioa, ez? Azkenin final bat jokatzea eta aingeru bezalko pues, hurbileko batekin jokatzea, pues, gustora. Bueno, zorionak eta gozatu garaipenarekin. Vale, eskerrik asko. Bueno, hauetxek gaurko irabazleetako baten esanak eta gaurkoan ere, bueno, gozatu dugu, gozatu dugu. Benetan bi finalerdi edarrak izan dira Enrique, eta azkenerako lehen partidan, Olatz Arrizabalaga erraz nagusitu da, gaurkoz jokoz gehiago delako, Leire Garai baino, 28 hartu du mendean Garai, eta bigarrenean, bikain De La Fuente eta Aldabe, eta merezita lortu dute finalerako txartela. Bai, De La Fuente eta Aldabe, partidu hasieran lehenengo tantuetan ikusitu injertzua ero bizitza eta gogo biaz da tantu dominetan hasi dila eta horrondatu da apur bat, partidu amaituko da ben, nipen tota apur bat iruk ondo jogatu da, niretzat apur bat bajatu da nahi zen da igoak, ez dugu emoteia emon gaur behe mailia. Eskuen tako asko ez dugu gozatzen zen da, honako partidu ez du daun baten, gozatzen espada peloti eta dominetan espada besti dominitan baduz partidu zuen, zagera joaztia. Bueno, guk gaur ere gozatu dugu, benetan pilote ikuskizun edar batez gozatuko aukera izan dugu, Zaldibarren astero gertatzen den moduan, eta datorren astean ere etorriko gara, orduan ere beste bi finalerdi jokatuko direlako, eta hortaz urtezar egunerako denak geratuko delako. Gure partetik besterik gabe, Gabon pasak gozatu eta datorren egunera arte. Gabon, da egunera arte. Partidu bat, zain bizta, 28 milionik apura.